Beno ba, Miarritzera etorri eta pentsau zelako itsasoa harrapatu dugun, itsasoa sakarra dago, olatu oso handiak eta itsasoa nahiko arriskutsua. Beno ba, hemetik gertu dagoen leku batera joko dugu orain, Belarra du izena eta Donibane Loitzunen dago. Surflarientzat lekua proposena, hortxe bai sortzen direla olatu erraldoiak. Hasi Muniainekin egon gara ondala gitxi hortxe. Ikusi. Se marcha. Hatzen merkatu ez da? Pues ha llegado. Aspaldi argitu egia, bueno, launa gotintzia eta ondo jaztigela. Handikan ez dula balbeare ikusi hausten. Prebizio nazoek, ez da? Prebizio nazoek, Bilbon jaiuan boia markatzen bostetik gorako registroa markatuik, azkenengo notan, zeiretan. Así que ya, atejo callao. Desiatzen, ez da? Desiatzen. Barko izaldean iritsi gara Galiziatik eta denborari galdu gabe beste abentura batean sartu gara. Gaur, Asier Muniainekin goaz, iparraldera, Belarrako olatu mitiko hori harrapatzeko asmoarekin. Ea suerteri daukagu. Aixi, buskatzen. Hausten nahi dek? Arpege jadoten zaiz. Ja, dena kardiako garrina, dena txarra. Itxura hona zekak, ez da? Jasatean egoek, azken 10 urte hauetan ez dio ikusi olako baldintzak igerirako. Zeoken mareantzako nik uste oaindikan hobeto jarriko ekela eta zioken mareantzako nien espero ikusti hausten. Maria Gestanen, ez da? Maria Gestanen ikusgarri hongo. Baina oso urruti zeok ez da referentzik eta itxasu hain bar eta hain baldintza egokiak diak ez du impresionatzen. Oso urruti ziok. Hemendik 2-3 kilometrota. 2 kilometrota, hemendik. Eta atera nondik enbetxau? Atera, ontxe justu Sokoako amildegin itxaztik eta hortxe portutik ateko gaitu bertan itxaztik alegia. Izango bake itxasoratzen tardatzekena. Honek zekaken arazua dek itxaso barreneko olatu ditu, alegia uina ditu, bidaiatzen egituken uina. Gordun velozia, masa hundila eramateik eta veloziade hundilo, ez dek urertzia bezala ondua jota altxe egiten dekena, baizik, eta honek zekaken velozidade guztia mantendu ite bidaiatzen. Orduan horri gerira velozidade hoita inkorporatzeko, zai xamarra itek. Egizioz. Atxe ikusiko izkiago, ze kameri, gozen bak. Demore kaldu, venga. Botuakin kokatu, zeri altxatzen den tokira, salto egin, frenatu, hasi. Alea, zuen alea. Nerea txikia ikusten egon, Gaur bai, radio! Ozen! Gora! Zemo? Gari ari. Osti, zerdakak emeri. Itxia. Itxia. Aizik egon ezarren, aina hunditiak paetan mugimenduntziakena, jaso itekela, bildu itek eta aizia gorantza bidaltzek. Alegia, muturrakin tablan muturra asomatzen, enortxe olatuan gainea, itek aizia beti gorakua eta atza bontzat. Eta irua besatzezkak? Hau, zinta adesiboa jarri jo? Irurak. Aizian indarra kontrarrestatzeko pixuan. Tablan aurrek aldean? Tabla luzia eraman berdia, esan diaten bezala, velozidadea handi horieta inkorporatzeko igerian. Orduan, Iru bat kilo basik, honek, ez da? Iru bat kilo bai. Hona, indeguna da, esan bezala, plomo plaka batzuk gehitu. Pilun kasuan, behak plomo asko du barrabiletan, orduan plomo bakarra jarri dio, nik gutxiago dudanez, 2 plomo jarri ditut. Zertarako, esate genuen, horrelako paleta mugimenduan dagoenean, sortzen zian aiziak geratzeko edo kontrarrestatzeko. Ez dela, egan egiten ateako gara. Gozen, Pilau, tope! Gora! Estrenatzeko? Estrenatzeko. Tragia estreno, asierrekin juteko. Hola, bai, Horrekin gaurko euskilakin beru bat dana pasako. Natxo hori, oskila nauk,
Zuk ez duzu tounik egiten, ezta? Esku zarraunean hartzen dituzu olatuak. Taunin egiten 2 alditan baino ez nahi saiatu. Hasirekin Planeixan behin eta beste baten Getarin. Asko gustatzen zait, baina ni beste belaunaldi batekoa naiz. Antzinakoetarikoa. Eta grabatzen geratzen naiz esku zarraunean. Ipurdi harritik, Ipurdi harritik, la. Arrazika eta... Zer mutuak eta... Ezin bete. Karo, Gabona kanpoan pasaizkiat eta goen, gerri buelta falta. Hemen bazio gerra, istarrak eta... Bueno, kriston esperientzia. 5 orduretan, egon gaituk. Belarran, 3 olatu hartuzki. Bueno, esperientzia ona. Eta pare bat zuztore bai, Motua garrankatzezula gaitu, han koskari egin, eta gero beste dena bai. Honaxi, Irlandako irudi ikusizkit jau, zemuz juntzan esperientzia nolako izanek? Hango oso positibo, atera guan. Zeatik, printzipioz markatzen ziana, 3 metro pasatxo eskasiko itxasaldi bat izango guana. Hori, azti teknaliak eta konfirmatu ziguten, gure kolaboratzaileak eta konfirmatu ziguten, gehiago altzako zala. Animatu inginen, proiektu hasi berri geneukalako, kamioia bertan lagai bihar izan nulako, hanka utzi nulako irailen eta bar. Eta, esan hon, ezin hobia, olatuk ez ditu erraldoiak izango, baina, zerua garbi eukiko jau eta hori Irlandan ala topatzean egun, totetxa topatzea zela. Egia zama oso gustora emaitzakin. Mojerren, ezta? Clipsor Mojerren ibilik induan, hori, esati Europako akantilatuik handi nahitukela, itxasuan amaitzen ditekere. Gure lagunan da motorra sartu zean tokia eta bar, hori nahiko arriskutsua gehatzen dek. Gero, bai eskuineta eta bai eskerta desaguen moku egiten dik, baina kostatik bordeatu zalek ja, apar fuertia dazkak eta marea gora jo eskeoz izanik ez. Berta juteko? Adibidez, berta eskerraldea botatze bai, motorra ero joan tokira eta tipua ikustegoan tokira, hortik ezin degatea. Hor ni, batzen hau dula 3 urte bertan izan induanen, abenturi jalatza pasanin, porque guzkila eroitzen nahi joan, sekulako itxasua zitxoan asko zera hundilo aldi hartan baino, eta hori, tipuak ezin zitxean etorri, sekulako janaldi jagotanin, eta hitzetatik atea zitxean, eta eta laguna ezin zian aiatu, ezin zian muntura sartu ere jasotzeko, eta hori, euskila iskutatzen, azken izpilak, eta saiatu, eta itxasua bota iten da berriro, eta pentsatzenen gauan, inbernin lan, zero azpira, trajea jarrita, zera akantilago azpin. Beti zoze desberdina egiteko asmoakin, eta horregatik, proiektu honen beste ideietako bat da, beste objektibotako bat, olatu berriak bilatu, eta, azkenean, bizkat inkulkatu jendiei, sekulako olatuak, guztitako olatuak topatzea askazula, baina, molestaben berdala bizkat, bidaiatzen, bilatzen, norbean exigentzien arabera, eta porque azkenean gehatzen geha erosotasunea, gure etxeko ondartzan, eta azkenean, hori, eta lertu ate.
sariatu, egun handi bat tokatu arte, ez da? Eoskorketea, eta hortan entzia kinorregia azten, así que... Bueno. Urrenare... Zaiatu merko ditu, eta dituko jau, hei, anima zerbait. Eskerrik asko, hasi. Zogoi. Venga, jandia. Bertoko iturak errespetatu beharko ditugu. Saio on baten ostean, garagardo eder bat.